Ros! Zer? Ros, esnatu. Listo, badauket. Zer? Bai, informatibotako. Ai, ea. Bai. Entzun zazu, Bai. Tremendo mundialatxo! Uai, ze ona! Txo. Begiz? Listo! Badakit, serialarekin ametxe egin dut. Itxoin. Zertzan? Itxoin, Abai. Emaztearen lengusuaren koinatua, zenarra gertatzen da? Ze benetazkoa eta paralitikoa da. Eta orduan emazteak usten du, eta jendea konturatuko da. Listo! Aizu, Ros, hori ez da amets bat, hori pesadilla bat da. Ikusiko duzu. Aizu, musika. Klara? Klari, aizu, begira. Bai, begira, serialarena listo. Bai, dena pentsatuta dago. Etorri zaite lehen bailenta ensaiatuko dugu. Bale, gero arte. Abe, Maria. Egunon, ama. Egunon. Ara, gozaila ekarri dizuet. Kurazao eta guzti. Hain beste lan egitezue. Zeite jadituen iramo. Ara, gure bello durmiente. Haure esnatu beharko eta. Goxo. Esnatu. Ina politxori. Esnatu. Aber gozaila ekarri dizut eta zoin zaitu ni baino beto. Begoñita. Maketik imimatzezu. Bueno, ikusiko. Ja, Inaxio, aber, ekarri dizut zuri gustatzen zaizun natazko bolioa eta, Sagarra, ze susto, eman diazuna. Bai, Jesus, goxo asko esnatu zaitut. Ala, bueno, hartu katiloak eta segi ara. Bai, hau zuka. Ala, jarri antxe. Venga, gozaltzea. Gozaldu egin behar dezue. Indarrak egiteko, venga. Carlos, zure etorri gozaltzea. Behar dezuta. Ni ez. Nola Ni eset? dutxa bat hartuta gero etorriko naiz, Dutxatzea. Bai. Bela gizenduko zea horrela. Bueno. Bueno ez.
Izendu beharra daukazu. Zupakian, ama. Ez, osaldu inberra du. Venga, ala, jarri zaitezte. Ui, zei bilizate. Gau guztia lanian, zer da? Badakizu, atzo esan izun, zea, kanal pribatu batetarako programa pilotu bat egiten ari gera. Eta gaur egin, eta... Hau ezin dut, eta gero arratsaldean aurkeztu behar du. Zeini, berduzko niri? Ez, ama. Zeini, ba, Euskal Telebistari? Ez, oraindik martxan ez dagoen kanal pribatu bati. Ui, zu bete igual. Ba, haindik martxan espaldi mao seinale txarra. Ze beste guztiak ja martxan dabiltza, Ez dakit. Eniz bate fiatzen zuekin, Roserito. Zein behar dezu, ber. Ba, informatiboak eta pelikula bikoiztu eta sugea hundiak. Ze? Kulebroiak. Jesus, hoi alda dana. Ba, kanal guztiak hoixe iteue. Bai, baina hoxe da jendeak nahi duna. Ta nola dakizue zer den jendeak nahi duena? Zuri galdetu aldizue. Ama, Hei ez behintzat. Hori zeite, audientzi ikerketa batzun bidez jakiten dute, Josu. Ta nola itea hori, por telepatia, nola itea? Ara, hartu bolua eta segiko saltzen, ama. Ja. Aizu eta informatiboak eta nola egin behar dezue? Danak igualak izatea. Futbolari batek, zera, meniskoa daukala. Gio, jende guztia larrita bilela, jokalari batek kontratua berrituko te dioten ez dakiterako eta txoak horiek. Zuek fundamentuzko notiziak emango zu ez da. Ama, aleinduko gea. Bai, Aleindu bai, Doblajea, eta doblajea nola egin behar dezue? Ui, alda. Oi, ze ba. Esate bateako indioak eta nola hitzein behar du. Ba, nola izango, indiok itzeiten duten bezala. Claro. Ja. Ta, nola hitz egiteu? Badia gaur, benetan, politiko batzuk, guain dela 15 urte euskera ikasten hasitakoak eta justu, Gabon, ni ondo hemen Euskadi barkatu euskera ikasten ari zaita esateguenak, ba, holaxe? Bueno, ba espadare, odezun, Tolosako euskera garbila erabiltzi, Tolosako euskera garbila, erreka bezain zigina dukateta. Bueno, horren beste. Bueno, ederki gozaldu dugu, ezta? Ba, orain, lanera. Ni gozaldu aldepa. Ba, segi gozaltzen, zula saia, ama. Ze guantxe bikoizketarako jende etorriko da, eta... Ara, hemen dira, aurrera, pasa! Aniola. Hauek izango dira bikoiztera etorriko direnak. Hemen alda? Pontxo, hauek trost taldekoak, dia, iparraldekoak. Bueno, momentu batian beraiekin jungo naiz estudira. Gozen. Pontxo, torrez atazkenian. Hau bai gauza, arraroa. Ze ba? Ze, bikoizketa estudio hortxe montatu dugu, eta talde bat etortzea? Ui? Zintz. Hau da, Hau zein da? hoxe, zantziaten lehen gunean azen da junitzen, nizein nintzen, hoxe, zaten hemen gauza egarrena. Dana galdetza egitezu zuek ere. Hantxe horretan, nire ez da gizertako, hanbeztu gaz euskaten makina batzukan, gauza arraro batzuk hanbeste papelateatzen ziren, enroiatu talde batetik besteraino, gero zenbaki pilo bat ateatzen ziren bertan, eta antze zantziaten. Zu zeintzea, han ezan ziaten berez, eta orduan nipentsatu nuen, hau ez da, gauza honen izango, eta gero betortzen nahi ezak jakinik, hemen lagun bat dudala, eta orduan egin behar dudala gauzak, eta orduan pentsatzen dut, berriz ere gauza bera. Txoin gizona, ez dizute zer ulertzen? Jo, nik uste hori zuen gauza izango gara, zen nik uste garbi asko itzetetela, euskara garbia itzetet bintzat, eta hemen gauza gertatzen dena da, batzuek itzet dutela. Nik ikasi behar dut, baina gero zer gertatzen da azken finean ez dutela, ezer ikatzen da, orduan zer gertatzen da hoiekin alperri izaten dela. Zu zer saltzezu? Nik saldu, ikusten ez zuek amala bazate, Ez dago zan behar, garbi asko ikusten ez bakarri begietan bestela, eta galdutu dituzu. Asko jarbazu goixe egiten dute gaina galdetzen dietenean, beraie beste galdera batekin erantzun, eta azkenean gertatzen da, Zoldauzka jo nintzen egun hartan gertatu zitzaidan gauza berdina gertatzen da. Ezin nuela ulertu, tipo haiek zer egiten zutenan, horrela zaingo nuen. Badakit, zu Eusko Jaurlaritzan bakante dagoen zera, nola da kazetari usatze lanarigoaren ordezkari edo, bai, horrelako postu baten bila zatoz, ez da? Ba, zuk hori, bueno, ni lehenengo aldila da entzutela. Aizu, segi lakoara eta ardantzagatik galdetu zazu. Hoxe, bai, segi, seguru lana aurkituko ezula, zu bezalako asko daude, asko hitz egin eta ezer esaten ez dutenak. Eta egin ere ez, Segi, zu politiko bezala etorkizun handia da. Lehen hoxe gertatu zitzen beste behin, horrela esan ziate, segi, segi, agur, gertatzen dena da, hoxe beti eta bukatu nun, pasaiko puertuan ardina saltzen, hoxe gertatzen hemen. Bai, promesa bai asko ite, baina alperri izatea baina gerri honetan. Holaxe da. Bendik urte batzuta lehendakari. Bueno, zuek iparraldekoak zarete, baina badirudi iparraldean bakarrik kantu tradizionala egiten dela, ez? Edo behintzat hemen rockero bakarraia ezatzen duna Niko Txar da, Ez, rock mobila hori, iparraldeko rock mobila agertzen da pizkatu bai egoaldean eta Frantzian ere, baina hasi da dola 5 pasei urte. Eta hor, mugitzen zareten taldeak zer zarete dana, Baionakoak? Ez, Baionakoak, kostaldekoak, Ziburukoak, Prestuak eta Beltzez, adibidez.
Gero barnean ere garazin, trukez eta hortzarrak, eta Baionan zein ere, trolz eta... Eta zuek noiz hasi zineten? Bon, trolz egin hasi da dola, hori hasi da dola 2 urte dola, Jean-Jacques, basoan, gero kantaria La Pieuvre, Garantz gitaran, eta ni sartu naiz dola 3 hilabete dola. Bueno, hasi nahi zuenen? Ados. Guarda nella carian e c'era la uvașe Eșate cu o șerdugherara Tanti sorti pererati Di rugaio dai tu Amara maica amami Tiende tenenzat Pas pe eru Guarda în banchero am e c'era la uvașe Lucia cu gheța che vaște cu Tanti sorti pererati Giacor e c'era la uvașe Zeina chide la pulsego Tanti solti federati Giuan divat e chitesco Amara maica amami Giacor e chir e rian Pas pe eru Questo funzionare e c'era la uvașe Con Leonard mi cuștera Tanti solti federati Piscarea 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 Soldado e c'era la uvașe Mie slugu e ghina e sapti solti federati Amachetti tu cumaite Amana maica amapi Isa eta gura esta ere Bat beheru La uvașe Sapti solti federati Amana maica amapi Eskerrak, Clara. Ara, ze toki polita, Zenuen ezautzen, ez da? Pasa, laundu dira zau muitzen, ze serialeko... hau utziko dut hemen. Bai, kapitulo bat behintzat grabatu behar deu. Ariak aramango. Bai, zer muz Madril aldian? Kontatu jaso. Ondo. Baina sarritan etortzen naiz. Azkenean ez dakit numizi naizen, edo Madrilen, Donostin, edo bidean autobusean beti. Eze, oain zea izten naizea, ez da? Euskal Telebistarako Patxi Barkoren serie bat, ez da? Bai, humorezko serie bat da, eta bukatzen ari gea, oso gutxi falta da. Humorezkoa eta hori oso ondo pasatzen dugu. Baina, jakin dudanez ez duzu hitzik ere esaten. Hori da zaiena, neska. Nola aguantatzen? Oso zaila da, Nahi eta nahi ez beti ateatzen zaizuzio, zer, hasten zaitz egiten eta kontuatzen zea. Ez zait inorentzungo, baina. Mutua da, bai. Aizu, eta Madrilen zer reite duzu, bai, hauek atzera. Madrilen zer aiten ointxe? Madrilen nointxe bertan bukatu dut serie bat doblatzen. Bai. Serie monstruoso horietako bat, ez dakit zenbat kapitulo dituen Eta horietakoa. ez hau txalditu zuela Las Chicas de Oro eta olako seria bikoizten dituzten. Abotzu, importante horiek, ez? Bai. Eta nortzu dira, jende ezaguna da edo? Batzuk bai, bueno, Xeri pixkatean da, kontatu jazen. hor dabiltzenak die, alde batetik aktore guztia, bai telebistan eta pelikuletan azaltzen direna, ez? Famatu horietakoak. Eta gero baita ere, noizbenka aurkitzen dituzuela aurpegi ezagun batzuk, eta bakizu zeintzu dien. Zein? Bagoatzea lehen nola egiten zuten, aspaldian ja, Estudio 1. Bai.
Eskala Emifi eta programa horiek. Bai, eta horiek bikoz... Horiek bikoizten estudioetan aurkitzen dituzu bai. Eta berdin aldaude zarrago egongo dira. Hombre, pixka zarragoak. Eta inoiz ez altzaizu burutik pasa profesio aldatzea edo. Altzaizu beste zerbait egiteko goi sartu. Bola txarrak beti izaten diet, askotan esatezu, bueno, zergatik aukeratu nik lan hau, ez? Baina, ilusioa ez da beine galtzen da, indarra eta ilusio handia behar dezu benetan jarraitzeko, zeren askotan gogorra da eta behar dezu, ez, indar hori. Baina egitan etzen nukela hola bikoizten arituta eta hotxa lantzen eta etzen nuke esate baterako hau nik ez da, kantatzen, etzen nuke kantatu nahiko edo olako gauzik egingo, ez? Beitu, Ros, hori da, niri, ez dakit, frustraziorik handienetako bat. Egitan? Baina nina txikitatik gustatzen zitzaidan beti kantatzen eta horrela. Baina etxean, beti esaten ziaten, jo, neska, ze gaizki, desde luego, zuk ez dezu hortako balio, eta beti gatu zait trauma hori, ez? Eta orduan pentsatu dut, oain, klasiak hartzen astea, benetan esaten dizu. Pentsatu, igual, benetan ondo kantatzen dutela, baina trauma horren gatikan, ez zaitateatzen. Eta kanpora traumak, ez da? Aizu, Clarita, zuk literaturez eta asko dakizunez, komendatu idazu liburu on bat. Bueno, orain irakurtzen nahi naizena, da Obabakoak. Bai. Baina hasi berria dut, oaintxe bertan. Eta pelikula bat? Muerte entre las flores. Ona? Hori ez alda Zilarrezko Kontxa irabazi zuena? Bai. Donostiko festi. Bai. Zilarrezkoa mentzioten bakarrik. Urrezkoa merezi zuen. Baina benetan nona da. Orduan zer esan nahi duzu? Osea, aluko kartek ez zutela merezi urrezkoa, ala? Ez dut hori ikusi hendikan, baina benetan nona da. Klare, guazen lanera. Tira, seria, grabatu hasiko behar gea, dugu. ez? Bai, guazen, torri. Ia. Jantziak hau dira, ez? Peluka? Baina gaur zer da, ostira lamasei? Ostra, gaur ere arrain dut. Zer duzu? Ba, ezingo dugula ez pelikulari bikoiztu eta ez da informatiborik egin ere. Hoi, zeba. Ba, jendari gaizki esan dioteguna, eta gaur etorri behar zutenak bihar etorriko dira. Eta bihar etorri behar zuten taldea gaur etorri da. Arra jarriko zazu. Eske erlojua gaizki da bilkit. Habe. Ui? Ordua ondo daukazuta. Bai, baino atzokoa da, behiratu kalendarioa. Hoi, prepatu, hoi. Hoi. Sagarra. Sagarra. Laundu inberko diazu ba, Tira, ez da pentsatu ere, beti konpromisutan jartzen dauzuta. Tira, sagarra, sagarra. Tira, eskutxo bat, Bueno, ikusiko ez, egingo ez zerbait. Tira, tira. Loa, loa, tuntxurrun berde. Nik izan ez dudana, zuk izango duzu. Zure aitak, ezingo zaitu besoetan goxatu. Emakume gaizto baten maltzurkeriagatik. Ez negarra egin laztana. Zure amak, ez zaitu inoiz utziko. Ni utzi ninduten bezala. Loa, loa, tuntxurrun berde. Zuzara! Bai, Crispina. Ni naiz. Hemendik bi astetara,
ume hori jaioko da eta nirea izango da. Eskarion, ezingo didazu nerea den gauza bakarra kendu. Koldo Alfredo kendu zenidan bezala. Lehenago hil. Itxoin, bizkat, Clara. Ez dakit, interpretazio aldetik fenomeno zaude, baina oso horretik ez du funtzionatzen. Dakit. Igual, behitu, egin bergo genuke askoz mantxuagoa, pausa askoz gehiagokin. Pausa handiagoak, eta zento pixka bat ere bai. Zentua. Hola, pixkat. Bai, a ber. Eta hortera xeagoa. Beira, malko gehiago botako izkitzut, jarri. Hori da, hola, txurretoso. Hola, txorroto ja mukitari, hola, eta ber. Hola. Segi, hola. Hola. Txoen, flis, pixkat. Ai, ez du funtzionatzen. Vale, hola. Prest? Guazena, venga. Vale, listo, Bai. Loa, tuntulum verde. Loa. Susana! Bai, Crispina. Ni naiz. Hemendik bi astetara ume hori jaioko da. Eta nirea izango da. Eskarion! Ezin didazu nerea den gauza bakarra kendu, bale? Koldo Alfredo kendu zenidan bezala. Lehenago. Hil. Jara, txika. Begira. Zu ama soltera zara. Eta ume horrek famili bat behar. Elizaz eskondutako guraz batzu. Ume hori nire zenarrarena da. Eta nire ganatu egingo dut. Okay? Ez. Begira. Zu badakizu. Koldo Alfredo zaitula maite. Maite duena ni naiz. Eta aurrau, maitasun horren frutua da. Supera engainatu eta kendu zenidan, baina... Aurrau, ezingo duzu sekula santan nigandik urrutiratu. Begira, mi amor. Arrasateko Zoroitxeko zuzendariarekin hitz egin dut. Eta ume hori jaio orduko. Bertan sartuko zaitugu. Bizitza osorako. Eskarion! Erruki zaitez nitaz! Deitu ezaiozu! Aita gotzoni, Mercedes! Bera da, trantzionetatik. Atera bazake bakarra. Lasai, nik emango zaitut etxeata. Baina, zetxeta! Ensaiatzen egin janta! Ensaiatzen, barkatu rostori, informatiboa listo. Abai, dagoeneko? Bai. Zer da jende profesionala? Zuk ikusi, ni bikostera nijoa lan asko daukaguta. Oso ondo. Inexo emari fenomeno bada, alperra, oi bai. Baina jendea organizatzeko eta ez guazen eraztea eta bideoa ikusiko dut. Bai, hori ingo du. Amak ere asko launtzeu, Bai. Ze impresio. Ez dakit orain ikusiko dute. Guain doblaje egin beharra daukagu, baina urgente, Bakit bai? Ara, Patxi, Zer pasatzen da hemen? Patxi, problema bat daukagu,
estudia okupatuta dago eta guk doblaje egin beharra daukagu, baina oantxe bertan. Doblatu? Bai. Ni badaki doblatzen. Txasu esan. Beituzu. Beitu. Ezetz asmatu, hau nora da. Nor naz, muñeka? Ba, ni idea. Ezetz? Koño. Baitza. Ha, balakit. Hau da. Eta beste hau? Hau. Perdona mi inquietud, perdona, es que yo pasaba por allí. Perdona, es que yo pasaba por allí, perdona mi inquietud. Mi vida eres tú y solamente tú. Neure poza zara, pozatatze nire poza zuzara. Mi vida eres tú y solamente tú. Zein presio? Ai, ustazu, Patxi. Eta, guazen, hirurun artean pentsatzea behar nola libratu estudioi. Nor da barroen ba? Baionako talde bat. Ona izango da, bintzat, ezta? Ez dia onak izango, iparraldeko iparrok sarik eta irabazi zuten eta. Bai, baina... Ja, nola libratzen den guain estudio hori, Oide, ni konpondu berralde? Asmatuko ez zeu zer hauek hortik usatzeko. Hori, nire konture, tranquila. Terzo ricciarà. Ikerikeriak banantzentza dute, bazotean eta ongarueta, guarnaneko itxak, bazterean, koeten banon gehiago, petorio gara, itxasoan petorio gara, soberan jenden urean, eta gehiago txatxo irik, terzo ritxara. Terzo ritxara. Zaitezte, are honak utitzen ari da, arenak urrean, berago egin zaitezte, lasoatxa hartzeko, paskoak beharko dira, ez da horik ez da herrerik, itxasoan petorio gara, sobera jenden urrean, gehiago txatxo irik, terzo ritxara. Terzo ritxara.
Guazen ikustera, ea zer egin duten. Gabon, ikusentzuleok, urrutiko berriak emango dizkizuegu. Urazpiko tunel baten bidez, Frantzia eta Britania Handia elkartuko mendia. Gorordo ere, hortan nahi omen da, Kortezubiko alkatearen aholkupean Bilbo eta Baiona elkartzekotan. Hauek ez du fundamentuzko gauzik egingo. Hemengo humidadiekin, horko goterak eta alperreka idea. Bueno, nik uste zuzenean korresponsaliari emango diogula pasoa. Rusiakin konektatuko dugu. Zer dan teknologia. Gabon, Mosku. Elurra. Hemen, Moskuko enparantza gorria. Gaur kasinoa inauguratu egingo da. Kasino berri honetako gauzarik deigarriena, bere ruleta rusa da noski. Entzun. Eta tiro honekin inauguratutzat joko dugu kasino berri hau. Bakearen Nobel saria Kasparovi eman diote. Jakina, beti pake santuan eta isili jokatzen duta inori enbarazorik egin gabe. Bai. Orain adierazi diatenez, ez da Kasparov, baizik eta Gorbatxov. Gorbatxov! Usuak buruan kaka indiolako izango ote. Eta bukatzeko, Sobiet Goreneko parlamentuko azken berriak. Umaskoski parlamentarisak bere 17. aurra izan duela eta honako telegramau biali dio parlamentuak. Aldeko 160 botoz, kontrako 53 botoz, eta 7 abstentzioz, zorionak. Eskerrik asko, Mosku. Orain zuzenean Vatikanora goaz. Hau pasos zombi! Aste honetan jokatu dira Kaliz Santuaren semifinalak eta hauek dira emaitzak. Real Salesianoek 0, Pasionistak 2, Benediktinoak 1, Club Deportivo Karmelitak 0, Atletico Redentoristak 0, Jesuitak 7. Haueke, nolakoak dioni. Dominikoek 1, Franziskanoek 2. Mercedario eta Kartujoren arteko partidoa ez da jokatu Club Deportivo Kartujokoak ez direlako azaldu. Ke berezize. Oain, membrilua ona iteue, Finala San Mamesen jokatukoa eta irabazleak misiolari selekzioari egin beharko dio aurre. Besterik gabe Gabon, Batika, noti. Eta orain, Kubaitekin konektatuko dugu. Aurrera, Kubait! Azken berria Kubaiteko reakziotik. Hainbeste istilu bala eta petroleoaren prezioa gora eta bera dabil. Ordiziko merkatuko saltzileko datuen arabera, kupela $55 dago. Egoera gero eta okerrago jartzen ari da eta beldurrez nire baitu ingo nautela. Baina aizue, niri ez bidali potola reskatatzera, Ze gero horrek, reskatea dela eta buelta nahiko ditu, eta ni ez nago sasoian. Barkatu, Kristina! Ui, zeba, jatorraskua da, sana. Horre behintza bere lana ondo hindu, ez beste bezala. Bueno, dena dela, eta besterik gabe, teleberritxu honi amaiera emango diogu. Inaxio Mari, bio batea egin beharko genduke ba. Jaun eta Andreok, atsegin handiz, agurtzen zaituztegu. Oso ona.
Baina zer da, nola erakutsiko dut nik hau? Neska, askoz gauza txarragoak ere ikusten dira ben. Hone behintza grazia du. Grazia. Bueno, Clara, favorez. Jakin nahiko nuke ze arraio egiten ari diren orain horbean. Txotxolo. Barriro. Txotxolo. Ez. Txotxolo. Ez da, itxan zagra. Ina, atxeatu bideoa eta jarri martxan barriro, Bitu. Nola nahezu, eske ez dut ondo ulertzen, a ber. Indar gehiagoz, eta astirotxua. Osa, dramatismo gehiago kinez, a ber. Hori da, dramatismo. Txotxolo! Barriro. Txotxolo! Txotxolo! Zer da hau? Non dira nik eskatutako bikoitzaile profesionalak? Zaitez horrela, Jarri, Ros, gaina profesionalizatek ez du esan nahi ona izango dani. Hoxe, zuk ikusi guk egindakoa, ia zein presio. Nik aurkoz nahiko ikusi dut, gezurra dirudi, ama. Ez? Orduan, informatiba ze iruditu zaizu. Ze iruditu zaidan? Zupa, horrela personaldu batek aurkeztuta asko seriotasun gehiago ematen dio. Eta gainera, ikustazu doblatutakoa zen nahiko ondo sinkronizatuta dugu. Nik gaurkoz nahiko ikusi dut. Gezurra dirudi, nola sartu zaitezkete egiten ez dakizuen gauza bat eitera? Ez dakigula hori beste gauza bada, Jarri, behar ikusteko, a ber. Eta zure aizinan ba, holako kulebro hoietako bat egiten, Inaxio Marik esan dit, Baina nik Klarari erantzuna emateati besteik etzan. Lasai. Noraino egin dezue? Ba, ikusi. Hemen Jarri eta ikusi, ia zein presio. Bada espada, noa, Bai. Nik prisa daukate, Bai, ala hobe. Agure, Hau nire kontu, Kortina, urria, merkia, dana zazpireun peseta kortina. Kaixo, babua. Nire kortina ez jatzu gustatzenela, akrilikoa, impermeablea, zazpireun pesetataren ordez berrunean itxikutzut. Aizu, Josepa, atzo korte inglesen askoz merkeagoa ikusi nuen. Bautikan. Nigaz ezkontzen bazara, 100 pesetatan itxiko nizuke eta guztera gainera. Begira, Josepa, nik bauka gauza politaskoa zuri erakusteko. Sujetadoreak be badaukadaz. Akondoia baldituzu. Itxaun momentu bat. Ara, muñeka, guazen soziedadera babarrun jana ingo duguta. Tia. Ze gertatzen zaizu ba, aiziak ala? Den esplikatu beralda, Zerbait gehiago ingo dugu ba, neska, kentzan katiloi burutik. Edukazio pixka beharko zenuke bai. Kontuatu altzea geho eta roskoago zaudela. Eta ase usaila daramazuna. Ben, mantela erosi beharrean desodorante erosiko izut. Ezagutu ginenean dutxatzen zinen noiz behinka. Eta mesedez puskarrik ez botan hitz egiten nahi naizenean. Zerrizikina? Nere motorrean joango algara buelta bat ematera lekeiti oraino. Ondartzan gelditu, baino bat hartu. Humphrey buruti jota altzaude. Azkenean ez dugu ezer egingo, seguru nago. Eguzki honek txoratu egin zaitu. Hartzazu aspirina bat, beharko duzu. Zuk asko eaten duzu, alkoholizatuta zaude. Zoaz sekaderora. Ez txiki. Hori da zuk nahi zenukena. Joan nahi antzarra perratzea, txotxolo. Ara! Hartu bideozinta. Hartu motorra eta zoazte kanal pribatuekoei erakustera lotxaik ez daukazue behintzat. Baina ez alitzakero bezuk aurkeztea, zu gaina asko zaudeto egingo duzu, Ros. Luise, nik ere ala uste, bea jefa denez, Ospan ere begibistatik! Ta kontratua firmatu gabe zitzuli! Igual ibili behara. Tira, Clara, etorri, oain bintzate una kanpoan pasako eta pake santua. Guazen lanera. Ia nor deitu ezaiok egun. Nori. Ridikulain behar dauna zinta honekin, Ez que Arrosek eraman barko luke, beste seriotasun bat emango lioke. Bueno, gertatu beharrezkoa gertatu dadila. Eta azkeningo aldila, favore bat eskatzea jazula. Eta gaina gasolinei gabe, bainetun barko dugu. Tira.
Segi, segi. Eta bukatzean, atea itxi, estudioa zuentzat. Guk euna libre hartu behar deo. Nahikoa de. Ara, oazen pasiatzera. Bai, Andrea. Oazen.